Vale, gauza bakar esango dizut, aste bat, 9 gol. Ez gauz ontara itxuta, Ez? Baina ez gara kexatuko ere, ez? ez gara kexatuko. Orduan, bueno. Atzoko partida zelan. Azte burua luz zein da, edo motz. Arrazoi batzunengatik edo bestengatik, nahiko Ez dugu zango zeintzuk jazen arrazoi horiek. nahiko asteburu gogorra, baina bueno, posik realarekin. Bai. Ikusiko dugu. Bueno, atzoko partida, naiz eta ordutegi nahiko txarra izan, siesta ordua, oso txarra. Eta gainera, Kanaria irletan, Ordu 30 batak. gradurekin, Bai. gogor. Bueno, partida ona, ez? Bai, Nahiko borobila. orokorrean partida ona naiz eta partidako momentu batzuetan realak nahiko sufritzu zuen. Nik egiz esango dizut. Lehen zatiko azkenengo 15 minutuak ez nitxun ikusi, ze lokartuta geratu nintzen sofan. Ez dakit zer esan, eske reala ondo hasi zen partida, lehenengo 10 minutuak oso onak izan ziren eta horrela heldu zen gola, ez? Bai, pixkat Madrileko partida bai. jarraipen bezala. Bai, hasierako gol hori oso indartsu hasi eta gero, bai nekea, Las Palmasek ere aurrera pauso bat eman zuela golaren bila, igarri zen realak sufritu egin zuela eta Las Palmasek 2-3 gol sartu zezaken erraz. Bai, baina bueno, azkenean garaipena eta momentu honetan, denboraldiko momentu honetan, garantzitsuena 3 puntuak lortzia da. Bai, ez dago besterik. Azkenean sentsazioak ondo daude, baina bizirik mantentzen zaituena, 3 puntuak dira. Eta gure egoera, gitxinaka hobetzen doa. Ze orain momentuan 8. postuan gaude, 8. postu horrek momentuz Europarako sarbidea emango digu. Eta, oraindik nahiko berdinduta dago taula, baina esan dezakegu hobeto gaudela pasaden astean baino. Bai, 4-5 talde gauz hor Europako lasterketa horretan parte hartzen. Bai. Eta, gogoratzeko 8. postuan gaude, 8. konferentzera dixe. Eta, aurten, Championseko lauz aparte, 5. ere Bai, 5. ere sartuko da hor. Eta, momentu honetan Celta dago aurretik, 43 puntukin, eta gero atzetik Rayo eta Mallorca. Bai, puntukin bakoitza. Bai, oso berdinduta dago oraindik eta gu hor tartean gaude, baina sentsazioak esaten digute gehiago gaudela goruntz begira orain momentuan berutz baino. Zuk esan duzu, Championsa 7 puntutara, helburu errealista bat da? Ez, baina datua hori da, eta guk eman ingo dugu. Kontatu egingo dugu, ez? Ez dugu gure iritzia emango orain momentuan, baina esan bakarrik, ez? Momentuz, gure helburu realista, Europa Liga da. Bai, dudari gabe. Eta bisak horretan ados gaude. Bai, eta atzoko partidari helduta, garaipen sendo bat egin zuen realak, eta nabarmentzeko puntu batzu daude, jokalari batzu daude, lehenik eta behin, Sergio Gómez. 5 gol eta 7 asistentzia denboraldi honetan konpetizo guztixak kontuan hartuta, eta, zarat askorik atera gabe. Erraz esaten da, baina zenbaki oso onak dira, gaina kontuan izan da, batzuetan ez duela aurreko linea horretan jokatu, eta... Ez da lehenengo 11koan atera ere. Hori da, baditu partido batzuk bankillotik hasita, eta nik esan beharra daukat niri momentu batzutan desesperatu egin didala, denboraldiko momentu batzutan. Batez ere, denboraldiko hasiera oso on bat intzualako. Hori da, igual. Eta hortik aurrera, bastakit, igual maila fizikoa jaitsi zuan, eta, baina, errekuperatu dugula dirudi. Bai, hobera doa, eta hobera doan beste bat, Pablo Marín da. Bai, Brycen lesioaren ostean, postu horretan finkotu da, eta Imanolentzat beste fijo bat da. Bai, atzo Imanole partea eta gero ikusita nola hitz egin zuen Pablo Marinengantik, uste dut jokalari garrantzitsua izango dela hemendik denboraldia amaierara, eta baita ere, urrengo urtetan ere. Nik uste entrenatzailea oso posi dagoela berarekin. Bai, askotan esaten dugu etorkizuneko jokalari bat dala, baina eske momentuko jokalaria da ere. Bai, oso ondo ari da, errendimendu gona ari da ematen, eta agian gutxi espero genuen, ez? Espero genuena Mikel Oyarzabalen denboraldia zen. Gure kapitaina. Bai, 15 gol sartu ditu da, 7 asistentzia. Kritika asko jaso ditu, aurten. Bai, eta alde batetik ulertu behar da, kritika horiek ulertu behar dira, joko aldetik ez da izan bere denboraldi onena. Batez ere kapaza dela ikusten dozunean. Hori da, baina bere denboraldi onena, bere denboraldi, goleatzaile onena, berdindu du da, 15 gol dira, segurazki.
15 ez da geratuko, 8-7 partida falta dira denboraldia amaitzeko. Ea iristen da digitu bikoitz hoietara asistentzietan. Bai, oso borobiltzeko ja, ez? Bai, Oyarzabal azkenean golegilea da, baina baita ere asistentzia itxen duan jokalari bat. Bai, eta hori ikusten da bere zenbakietan. Agian urrengoa gutxiago espero genuen, ez? Bai, Aranburu. Bai, atzo lehenengo gola sartu zuen Realarekin. Bai, debuta golegile bezala. Eta hor, datu nahiko esanguratzu bat dago, zuk ikusi duzuna. Bai, ze aurtengo denboraldian, ligako partida kontuan hartuta, gola sartu duan lehenengo defentsa izan da, eta zenbarren jardunaldia, 30 garren jardunaldia. Ba, 30 jardunaldian iritsi da Realeko defentsa baten lehenengo gola ligan. Horrek asko esaten du, batez ere, defentsek, adibidez, kornerretan sartzen dute gola, ez da izan kasua, horrek esan nahi du ere, kanpuerditik aurrerako jokalariek erantzukizun hori hartu behar izan dutela golak sartzeko, normala dena, baina... Azkenean, defentsek realian ez dutela protagonismo hori aurrean. Hori da, eta hori, gero... zenbakietan erreflejatzen da, eta defentsei buruz ari gara, eta atzoko partidan nabarmendu nahi dugun azken izena, Jon Martinena da. Bai, beste behin ere defentsa bat lesionatu zen, edo zaurituta atera zen zelaitik, kasu honetan Igor, eta bere partez, sartu zen Jon Martin. Hasira nahiko urduri nik uste, edo behintzat minutu falta hori ditxuela ikusi zitzaion. Bai, esen momentu erraza, ze azkenean lesio baten ondoren partidara sartu behar zara, ez duzu berotu, ez haude mentalki prest agian partidara sartzeko, eta esen partida erraza izan berarentzat, ze aurrean Fabio Silva zuen, nik uste dut minutu bikainak izan zituela eta asko barkatu zuen ere. Jokalari horrek, eta klaro, 18 urteko defentsa batentzat aurten protagonismo handia izan ez duena, esen erreza, baina posik gaude, ez? Eta nik uste dut Imanolek ere posik egoteko arrazoia dituela. Gola eta gero nik uste bere partida hori gorantz juntzala. Eta, Zubeldian lesioak, ikusiko dugun noiz arte. Agerden ez dakigu nola dauan, baina momentuz bixak zauritu daude. Ez dirudi oso larria denik, baina datozen asteetarako garrantzitsua izango da jokalariak bereskuratzea. Batez ere astearteko minutu karga horiek ikusita. Hori ere ulertzekoa da, jokalariak kantxatuta egotea. Eta gero, astero bezala, eta realean oikoa den arazo bat daukagu, eta da polemika. Epailearekin, ez zaigu asko gustatzen gai honetan sartzea, ez dago erremediorik, ez dugu ulertzen, baina alde batetik. Atzo beste bi jokaldi onzian nahiko polemiko. Alde batetik Oyarzabalen jokaldia, non Las Palmaseko defentsak lurrera botatzen du Oyarzabal. Eta ikusten da nola harrapatzen duen, Oyarzabal eta Baloia. Baloia nahiko justutxu, baina Oyarzabalen... oina hor zalantza dago, ez dakigu txartel gorri aterako zuen epaileak. Eta gainera ikusita azkengo partietan Betisen kontra, Barsan kontra, falta hori txartel gorri izan amaitxu duela, ez? Beti kontrara jausten denean, zalantza hori sortzen zaigu. Eta bestetik, Kubon gola. Kristoneko gola. Kriston gola izan zen, edo zer egin zuen, nahi izan zuena, baina epaileak Jokos kanpo zela, epaileak ere ez, Barsalatik, ez, edo Borsalatik, ez da nola ditzen den, esan zuten Jokos kanpo zela, eta zalantza hor dago. Jokos kanpoko semiautomatiko hori bota zuten, eta, erdipurizkoa. Zalantza hor lagako dugu, baina, behin polemikarekin amaituta, azkeneko pare bat pintzela da, alde batetik. Barrenen denboraldia. Hori da. Azkenean, atzo adibidez oso ondo hasi zen partida, minutu bikainak izan zituen, eta gero, talde osoarekin batera errendimendua jaitsi zuen, eta bigarren golera arte esen agertu, baina, klaro, lehenengoan agertu zen, bigarrenean ere, eta azkenean 8 gol eta 6 asistentzia dira denboraldi osoan, pasaden urteko zenbakiak bikoiztuta. Batez ere, konfiantzakin dauanean jokalari oso ona da. Bai. Askotan, lehenengo minututan gauzak zaizkionian ateratzen, blokea hau itxen da, ez dakiz egertatzen zaion, baina... deskonexio puntu bat, ez? Baina, gero, konfiantzakin ikusten dugunean, gauzak probatzen hasten da, eta gehienetan, trebetasun handiko jokalari bada, hori ezin dugu zalantzan jarri, eta ez dakit, horretan geixo saiatu bila da. Jokalari desberdina nik uste dut, azkenean,
agian kuborekin enparejatu dezakegu, baina kubok beste gauza batzuk ere ematen dizu, eta datuak hor daude, barrerenen zenbakiak aurten kuborenak baino hobeak dira, egia da, kubok agian influentzia handiagoa duela jokuan eta arrisku handiago sortu dezakeela era jarraitu batean, baina barrerenen zenbakiak hor daude. Eta amaitzeko... 8 gol eta 6 asistentzia barrerenak. Aurreko denboraldian bikoitza. Bai, 5 eta 2 agian izan ziren, baina hobekuntza ikusten da. Eta azkeneko izen bat nabarmentzeko, Oskarson, zalantza moduan... Bai, Oskarsonen partida, aukerak izan zitsuan, baina hau ere, igual minutu falta horiek igarri zitzaizkion, ez? Bai, eta nik faltan bota nuena izan zen, odol pixka bat. Egia da, markagailua alde genuela, ez egoela behar hori gola sartzeko. Hori da, baina odol pixka bat, eta gainera ikusita, zenbat jendik eskatzen duen, eta zenbat bider Oskarsonentzat minutuak eta amaikakoan egotea, pixka bat gehiago eskatuko nionik izan diarrari. Bai, bi jokaldi nahiko argi eukizitxun, bat haustot zutoinera... Bai, bat zutoinera, bestea pentsaten dute atesainak elitu zuela, baina nahiko jokaldi garbiak izan ziren eta argiak. Bueno, orain, azte honetan ez du Europa League izango. Lehenengo azte garbia, urtarrietik. Hortaz, deskantzua, ez dugula faltan dakagula deskantzua. Hori da. Kontrako esan bian baina ez, faltan dakau. Eta, ostegunen ikusiko dugu elkar. Bai, larunbateko partidari begira. Hori da.